Bale, Itziarrek aldenaz, eta Bermiokua, Gasteizin bizi naizena aspalditik, orduan naiz Gasteizko bermiotar bat. Eta hoxe ipuina kontatzen ditut, antzerkiare egiten dut. Pasadan mendean hasitakoa naiz. Eta hori importantia da esatea, bintzate niri ematen dit lustre pixka batez hori esatea. Eta hemenago Bartzelonan ipuina kontatzeko eta hemengo jentearekin gozatzeko, Euskal Etxeko jentia ezagutzeko eta hemengo girua ikusteko. Haundia egiten naizenean jazz kantari bat nahi dut izan, emakume beltz 2 metrotakua eta 200 kilokoa, eta izugarrizko agotzarekin, eta kantatzen dudanean haragi guztia mugitzen zaidala, poderio guzti horrekin, hori nahi dut izan. Bueno, badakit ez naizela oso originala izango, baina zona gotiko guztia gustatzen zait. Eta ez naiz ere hortan oso originala izango, bermiotarra izanez, Gaztelu batzeko irlan, goian egotia eta ogoino ikustia. Instrumentu musikal bat, bueno, begira, niri gustatuko litzaidake piano jole aparta izatea, baina ez da oso praktikoa. Orduan, pandero jolia. Ardoa, beti, beltza. Eta, bueno, hemen nagoenez etxuri oso bat ere, Eta jatekoa, bueno, denetarik. Baina, arrautza frijitu batzuk, urdaiazpiko on batekin, hoxe. Pelikula bat, bai, El marido de la peluquera, eta liburu bat, hiri ikustezinak, Italo Calvinorena, Ciudades invisibles. Baikor inkonsientea.